Gaurko atalean, azken atala zen gaurkoa, ikusi dugu bi adibide, nola kultura, bizi dagoen kultura batean, tradizioa nola gaurkotzen den. Funtsean, nik uste hori dela gakoetariko bat, ulertzeko nola iron dugun orain arte, ez? Jakitea, tradizioa behin da berriz berritzen, behin da berriz sortzen, behin da berriz aurre egiten berria etortzen denari, eta egokitzen zure izaerara, ez? Horrek mantentzen du kultura bizirik eta horrek ekarri gaitu orain arte. Hori alde batetik eta bestetik adituek, Jon Sarasuak eta Jose Angeliki Garaik besteak beste, aztertu dute pixka zein da gaur egungo egoera. Non gauden, zer gauzak egin diren azken urteetan eta zer gauzak falta zaizkigu benetan normalizazio prozesu bat burutzeko.